nire iritziz bere biziko garrantzia hartzen da talde honek, ze azken finean, bai gizartean eta munduan gertatzen ari dien aldaketa guztiei aurreitzeko eta erronka guztiei aurreitzeko, inoiz eta beharrezkoa da elkarlan eta elkarlaguntza hori, eta aldiz, esango nuke, gizartea eta mundua kontrako norabide batean doala, ez? Horrek esan nahi dau, enpresarek bere gunean sortu zanean, sorrerako arrazoi bat bazukan, gaur egun nik esango nuke arrazoi horrek inoiz baino indar gehiago daukala. Konfidantza eta harremana sortu dugu gu 24 enpresen artean. Gaurko hitzartzean aitzatzen egan moduan, elkarrekin egin beharko zeula aurre hemendik aurrerako erronkei, eta zentzu hortan, enpresari bertan egotia eta saretze hortan laguntzea oso interesgarria deritzeula. Gauzik importantiena hori da elkartze hori. Eta ez da igula pentsau, beste enpresa bat, naiz da geure produktu bardinekin ibili, da albuen dauna bakarrik kompetidoria izango danik. Baizik, baitxa laguna be gauzak elkarrekin bida moduan itxin baldin badie, gauzak aurrera eta aratzeko. Aukera ematen dozku, enpresa ezberdinekin harreman zuzenak izateko, darabilgun programa gainontzeko erakundeek finantzata, hurbiltzeko enpresetara eta aukerak emateko horretaz baliatu daitzezen, eren lehiakortasuna eta gaurkotasuna zelabait mantentzen. Enpresaren nik uste alde batetik zorionduen behar dugula, ez dutelako uste beste inun lortu leikenik olako foro potente bat, olako konbokatoria indarrakin eta olako ejekuzinorako indarra daukonik. Etorkizunien ondino gehiago eukingo dabela, aldaketa batzuk egon dielako, plan estrategiko barri bat dauelako, norabide batzuk finkatu dielako, eta oin arte asko egin bada, zer esanik ez, hemendik aurrera, ezta? Lanien, egunero, gauzak nire ikusten da, talde bat oso politxea dukula. Funambulismoen ibiltzeko sare bat eukitzi oso importantia dela, enpresare da gure sare hori. Aurrean dauzkagun erronkei aurreitzen lagunduko eskun talde sendo eta indartsu bat.